Gaur, sekretu handi bat argituko dugu bai. Oso handia. Mesedez, jarri misterio musika. Ze sekretu argituko dugun? Bat, Bermudetako triangeluan ze gertatzen den. 2, piramideak nola eraiki zituzten. 3, aparkatzean zergatik jaisten dugun irratiaren volumena. Ba ez, beste sekretu handi bat argituko dugu. Kaixo lagunak eta Unai, ongi etorri. Zer moduz? Kaixo, guardian. Dena ongi? Ondo. Ondo. Bai. Bueno, zuretzako zein da sekreturik handiena, munduko sekreturik handiena. Ba, momentu hontan ez dut horretan erreparatu. Ez zaik etortzen sekretuikan. Bueno, ni badaki sekretutxo bada, eta zuk badakizuna nola ardo ona, ez da? Bai, hortan gabiltza. Hortan zabiltza. Bueno, Unai, urraki gurmeten iten du lana, eta somelierra da. Eta gaur, arduan inguruan ibiliko gea, eta beste arlo askotan. Eta aldi berian ingo deuna da, zukalden zemuz moldatzen zea. Pixat ibiltze gea, bai. Bai? Bai. Ba, ehundoko arrautza prestatuko ditugu, bexamelakin eta patata goxo batzuk. Adi lagunak saio ona datorreta. Gora! Bueno, lagunak eta Unai, garatuko izuet pausuz, nondik nuen biliko gean, arrautz berezi hau egiteko garaian. Arrautzak ingoituguna da egosi. Egosiko itugu, gio, zuringua gorringotikan banatuko deu, erditikan moztuta, eta ingo deu hemen, goxatu aurrena barazki hauek. Hemen dazkau, tipulina, asenailua eta baratzuria. Behin, ondo erregosita daudenian, bakailua botako deu, bertara, desmigatuko deu, eta barazki horiek, bakailokin utziko ditugu alde baten, gero bexamel pixka botatzeko. Zeingo du hemen, irina, gurina, esne eta intxaur muskatuakin, bexamela prestatuko dugu, gatzan puntu bai jarriko jau, eta ingo dugu, zatitxo bat hartu bexamelana, eta nasketa honei jarri. Gero ingo dugu, ontzi baten azpin, jarriko dugu bakailu eta barazki eta bexamel nasketa, arrautza jarriko ditugu bera beira, eta gainetik, gainutzeko bexamela botako dio. Eta hori ingo deu, gainerretzea sartu labea. Gazta jarriko jo gainetikan, laben erreko deu, eta bukatzeko patatakin ingo deuna da zurigailuakin lehendabizi zuritu, gio txip batzuk atea, prejitu, eta bexamelan gainean patata batzuk jarri kurruskari bezala. Ados? Bai. Bueno, eta hau esan da, lanian hasiko gea. Baitu, adibidez, azenari jau zurituko zu. Bai, noski. Eta lauki txikitanin, bale? Eta ni tipulina eta batzu ja, goxatzen jarrikoet, eta arrautzak ere bai ja, egosten jarriko ditut. Bueno, Unai, Bai. zer da somelierra? Hemen eukideu pomelierra, Bai. baitare, Aitz, ez? Bai. Ez genu hori ez duen ezagutzen gaina, zagarduana, ez da? Bai. Somelierra, ikusten dula hola jatetxe berezitan, Bai. hori baino gehiago da, ez da? Ez da bakarrikan ardua dastatuta aholkatzen dizuna, ez da? Hori da, azkenean sumillerra da, jatetxe edo establezimento gastronomiko batean, arduratzen dan pertsona bat. Bai, aditua edo Hori da. asko dakina, ez da? Azkenean, ardua bai, sailkatzea edo bai zerrenda batzuk edo karta baten ondorioz, jatetxeko ardoan munduan arduraduna. Ez ardoa munduan bakarrik, baita ere, ura, zagardoa, esan dugun bezala. Osea, edozein edarik barrunda ona da, sommelier, bale? Azkenean, hortan datza. Behin hori inda, bere lana da, ze ardo sartzen diren, edo ze ardo aukera zabala dan, bai ardo horiek aukeratzea, eta zein ardo dijoazen hoben jatetxe horko janariarekin edo kartarekin. kartarekin. Da, aholkatu, hau jango zu, hau gomendatzen dizut. Beste hori edo... Orduan, bai sumilleran lana gehien bat oso zabala izan daiteke, bai dabil jatetxetan lanean, dabien jendea,
baita kazetea hitza munduan ere Vale. artikulak irakurri da. Badago jende adibidez, nirekin lehen lan egindako jendea, dabilena bai bodega bateko enoturismo arduragun bezala. Ados. Edo, batez ere, bodega o upategi desberdinetako arduradun bezala edo komertzian bezala. Bikain, eta orduan, komertzial bezala salmentan bai, baina ere bai, bueno, hori ja enologoa da, ez da? Ardua dastatzen juten dana botella, baina hori ja enologoa, ezberdina da, ez da? Hori da. Enologoa gehien bada, bodegan nola elaboratu edo nola egiten den ardo hori, ez? Vale. Enologoa ere bai arduratzen da, matza zein puntutan jaso behar den, Vale. zenbat azukre puntu daukan, eta gero bai elaborazioan. Zuek zeate, enologoak ondo gaizkin duen lana esaten duna, ez da? Ez, azkenean guea, pixkat, upategi edo bodega edo enologo horrek egindako ardo hori, bai merkaturatzen edo bai komertzializatzen edo saltzen zailkatzen edo gero ja bere oso zabala edan ez mundua, bakoitza bere herrialdean edo adibidez hemen Txakolinar, Errioxa Arabako ardoa, eta hori, bultzatzen. Zagardoare bai, zerbeza batzuk bai. Vale. Eta nik eska badakat, sommelier edo sommelier? Berez dator, frantzesetik dator. Sommelier, ez? Berez da, izango litzake danok entenditzeko, kamarero bat, non bere lana dana, itea zailkatze hori edo leno itzain deuna. Edaritan aditua dana, ez da? Hori da. Baina nekina, tekezkanekana, bai uste nun bakarrikan ardotan aditua zala, baina bai ikasten nahi dala, jatetxe hortan edadiri guztien aditua, ez da? Bai, azkenean arduraduna izango litzake. Azkenean, adibidez, jarriko dugu ejemplo txiki bat. Jatetxe baten dastatze menuan, adibidez, bai hasiko ginake, adibidez, zerbeza batekin, ongietorri modura edo champagne kopa batekin, gero ja, segun eta nola dan menua, jatetxeko hori menua, bai ensalada batekin igual gorri bat hobeto doa, edo haragi batekin hobeto normalean ardo beltza juten dan, baina badaude ere bai, ardo txuriak adibidez barrikan pasa direnak, gorputza dakaena, oso ondo dijoazela haragiekin. Karo. Orduan, bai da gidari moduko bat, pertsona bat jatetxe hortan, gidari moduko bat, non bere bezeroi gomendatu edo rekomendatu. Eta niri gustatzen zait, adibidez, jendea tortzen danean, bai burua ez katalogatzea bakarrikan haragiakin beltza bala eta arraiakin zuria, ez, orduan. Oso ondo, emateko aperitibo garagardua, gero txuri arraiantzako eta beltza ez, baina badaude beltzen barruan. Orduan, variante pila badaude, orduan, bere lanare bada, bezeroari bai gomendatzea eta bai udak aholkulatzea. Gaur egun asko eramaten dana da unai, menu bat aukeratzen desunean, hola jatetxe berezi batetan, askotan segertatzen da, bikote basoaz edo lau zeate, eta zaila da, lau ardo botila dastatzia, ez da? Bai. Orduan gaur egun jatetxe askok eskaintzen dute dastatzen menu bat, bezala, osantakazu dastatzen menua jakiena, eta gero arduen dastatzen menu bat ere bai, hori da, edo bila batera ere bai, Bilak batea digoztela, elkarrekin segun zer daun menuan sartuta, ez da? Azkenean, jatetxe baten, adibidez... Taula kopatxo bat hartzen dezu plater horrekin, da listo, ez dezu botella guztia hartu bihar. Gure lanetako bat da, jatetxe hortako arduraduna edo sumillerra dana, bai, gomendatzea, ez? Orduan, guk leheno urrakin adibidez den deuna da, leheneko zailkatze hori, bai ze ardo, ez, sartzen dian gure portafolioan. Orduan, gure portafolioan adibidez momentu honetan, dazkegu 150 bodega. 150 bodega horiek egiten dutena da, komplementatu, adibidez, Gipuzkoako jatetxe gehienetan aukera izateko, bai diversidadea egiteko, ez? Ez bakarrikan txakolina eta ardo beltza eukitzeko, baizik eta adibidez, jarri dezakegu Provenzako ardo gorri bat, edo Nueva Zelandako Sauvignon Blanc txuria. Eta hori, gero, gure lana da, jatetxeari rekomendatzea, eta maridaje, probak egitea. Zan nahi dut, gujutegea fizikoki, menu hori dastatzea, ardo horiekin ondo ustartzen dien edo ez, jakiteko. Eta gaur egun badaude jatetxe batzuk,
ikusten dezula arduen karta, eta askotan hori da, galdu itezea, hainbeste daude, ez da, hainbeste desberdin, gero zautzen dugu, betiko txakolina zautzen dugu, ardo beltzau, eta ez dakit beste kaba edo txampan bat, baina gaur egun, esageratua da, jatetxe batuta da, zenbat ardo dauden, da oso interesgarria da, sommelier batek pixkat, esatian nundik nahi deun ibili, o ardo lehorra nahi deun, gozua nahi deun, zen motatako, zeuze galdera iteizkiozu jendiai, jakiteko zen nahi duen hartu. Lehenik eta behin aukeratzen denean, bai geletzen diogu ze presio rangotan dabiltza. Ja, azteko, bai. Askotan gertatu zaigu jutia gehala, da reflexio dakau garestia dala, ez? Ardo hori. Baina, bueno, jakin, ardoa mundua, nola, infinitua dan, oso diversitatea handia dan. Bai gero eta gehiago, adibidez, jatetxe gehiago, bai haidia saltzen. Sumiller horren figura hori, bai ardoari eta bai, digamos, horrekatzeko pixkat gastronomiarekin eta ardua mundua. Bueno, gila da, ardua bizirik handa hola, ez da? Hola esateare, behitu ardona bezala mantentzizera, ez dakit zenbat ustekin da ondo, eta baina gero daude, ez dakit frikada batzu dian edo zer, pasatu zain neri, jun kanrokara, Celes de Kanroka, ezagutzen dezu jatetxe hori, ez da? Katalana, eta ikiarrila da, zeatik behaik eramateizue, tur txiki bat bezala itegue behaien bodega erakusteko, eta ikiarrila da zenbat ardo dazkaen, nola dakaen gelatxotan sailkatuta ardo desberdinak, ardo zurik, ardo gorrik, barietate eta komarka desberdinetakoak, eta musika eta dana jartzen dio arduai. Eta ez dakit, esatu, ez hauek nola bizidunak dian eta musika jartzen dioela batzui klasikoa, beste, hobeto bizitzeko ardoiek, eta esatu, haude gaur egune, eta kontu askore ez da, jatetxetan. Hori da. Gu Gipuzkoa mailan ez gairitxi, puntu horta, baina... Ni alusinatu inun, Bai, ergi. Egia esan, orduan ez da beharrezkoa, ez da musika jartzea arduan ondo mantetzeko. Azkenean da, pixkar, interesa jartzea, eta bai bezero bezala sentitzea ez hermetikoki bakarrikan ezagutituzun markak eta burua zabaltzea eta jakitea edo bai kuriositatea hori lortzea bezeroarekiko, irekitzea bere burua eta eramatea, ez? Eramatea sumiller baten gomendio gatikan edo ez bakarrikan iztea iriki eta eguneroko ardoa ezagutzen duna berez mundu oso zabala dalako eta oso polilla da. Hori gero sumiller bezala zabaltzea, ez? Zure bezeroai edo eta satisfazio hori lortzea, azkenean bete ite zaizu, ez? Bete ite izu, profesional bezala. Bueno, hementxe, barazki jarritugu martxan, arrautzak egozten, eta honei jungo gea, bizi kafera, eta bertan indizkigue Euskal Benediktinuak. Irrikitan nago, ezagutzeko, eta nola ez dastatzeko. Oazen bertara. Aupa, ongetorri denori, Alberto eta Virginia gara, eta gaur bizi kafera gonbidatu nahi zaituztegu. Bizi Cycle proiektua 2019an hasi zuen Virginiak Anderrekin. Ideia hau sortu hemen bizi kafen hasi gara lanean. Lehenengoz, hosteleria aldetik gure kafe espezialitatearekin. Eta horrez gain, nolabaiteko kirol aktibitateak edo ekintzak egitea. Korrika irteerak, bizikleta irteerak, nutrizio txarlak, pizkanaka, nolabaiteko komunitate aktibo bat garatzea. Daukagu, azteko, kafetegia, sarreran izango dugu tailerra, eta horrez gain daukagu gure sukaldea, eta goien irekiko dugu orain agentziaren Bizi Cycle Tourren ofizina. Kirolarioz gain, hemen bizi den jendea edo hemen Bilbotik jende asko pasatzen dela, bizi kafen haien lekua daukate. Mundu guztia ongi etorria da hemen bai. Gure karta edo gure eskaintzaren muina izango da beti kafea, ez? Lan egiten dugu espezialiteko kafe batekin, oraingoan gaude lan egiten Peruko kafe batekin, eta sukuak naturalak dira eta osasuntsuak. Ez ditugu erabiltzen edari azukredunak eta bestaldetik daukagu janaria.
branch edo kontzeptu hau garatuta, gure karta osoa egin daiteke gluten gabekoa, baita ditugu aukerak, vegetariano, vegano, eta sukoen artean arrakastu zena esaten da detox. Jendeak uste dut, horreko gauan denetarik edana, ona etorrita, detox sukua edan da, pentsatzen du egian, gorputza garbituko dela, baina, bai, detox sukua, bai. Bale, gure proiektua saldu ondoren, utziko zaituztet Leire eta Karanekin dira gure bukaraldiak errezeta gozo bat egiteko. Hemen gaude gure sukaldean, Karen eta biok bizikafeko sukaldariak gara, eta gaurko errezeta euskal arrautza benediktinoak dira. Errezeta hau egiteko, hasiko gara egiten kranpetzak. Hauek dira, tortita, gazi mota batzuk. Kranpetak egiteko nahaztuko ditugu. Gari irina, legami lehorra, legami kimikoa, azukrea, gatza eta ur epela. Maza nahaztu ondoren utziko dugu 45 minutu atsedena eukitzen sendotzeko. Geroago hartuko dugu gure maza sendotuta eta jarriko dugu plantzan. Hau forma emateko eta sukaldatzeko. Ondoren, holandar saltza hasiko gara prestatzen. Horretarako erabiliko dugu gurina, arrautzaren gorringoa eta sagardoaren erredukzioa. Osagai hauek guztiak emultsionatuko ditugu. Arrautza benediktinoen bitxikeria bat kontatuko dizuet. 1884an sortu ziren Nueva Yorken eta han Wall Streeteko langile bat, Lemuel Benedict izena zuena, jaiki zen aje handi batekin eta jatetxe batean eskatu zituen arrautz batzuk osagai ugarirekin. Eta horrela jaio ziren arrautza benediktinoak. Euskal Benediktinoak bi herrialdeen arteko nahasketa bat izango lirateke. Hau da, Estatu Batuak eta Euskal Herria. Estatu Batuetako hartu ditugu kranpetzak eta Euskal Herritik hartu ditugu bakaioa, zagardoa, idiazabala eta barazkiak. Ondoren, arrautza prestatuko dugu. Irakiten ipiniko dugu ozpin apur batekin eta gatzarekin. Eta 6 minutu izango dugu irakiten. Gure sukaldaritza argi mugitzen da. Comfort food kontzeptuaren baitan. Zerbitzatzen dugun janaria, hasieratik prestatzen dugu, plater simpleak, baina teknika eta maitasuna handiz egindakoak dira. Elaborazio guztiak eginda ditugu, beraz hasiko gara platera montatzen. Platerra montatzeko hasiko gara kranpetzeko oinarri bat egiten, geroago gazta krema ipiniko dugu, espinakak jarriko ditugu, bakailu xafla batzuk ipiniko ditugu, holandar saltza eta amaitzeko arrautza. Eta listo, gure Euskal Benediktinoak jateko prest. Bale, Joseba, hemen dituzue gure Euskal Benediktinoak eta badakizu non gauden, Bizi Kafen Bilbon. Agur! Aupa Virginia, eta hoi arrautzak, ze itxura, Bai, horixe. Oie, bai, bakalu pixkatekin, gero holandesa hori, eta gauza gehiokin. Besarka da handi bat, eta hurren arte. Gu hemen jarraituko dugu gure arrautza prestatzen. Hemen egositako askau jatea ditugulak, zuritu behar ditut, bertan, barazki hauetan, bakailo gota berdet, bexamela iten bai jun behar gea, eta patata ingo deure bai. Patata chipsak iteko, ingo deuna daunai. Zuritu, behin zurituta daunean, nahazu nahi pasa, uretetik pasako deu, nazalak organiko gotako deu, eta gero jarraituko deu zuritzen, eta atako dugu txip batzuk, zuri gailuak inateatakoak. Bale, venga, hoi zure kontu, esan dakoa nik hemen bakailua sartu berdet, eta gero bexamelakin jarriko naiz. Bueno, someli errazea, baina zure lanbidea guantxe da, Urraki Gourmeten aritzia, ez da? Bai, horixe. Urraki Gourmet da, Tolosaldean daun, distribuzioko jakiak distribuzitzen dituen talde bat, ez da? Oso, bai, hori da. Zer egiten dezu zehazki? Zer egiten dezu bertan zehazki? Bale, nik bertan izango litzake bai komertziala. Komertzial bezala egingo nuke lana. Zer da gure lana berez? Ardo hiek edo jaki horiek selezionatu, gure portafolioa juteko, eta behin hori ukita jaki edo ardo horien atzean dauden pertsona horiei jatetxe edo denda espezializatu eta produktu hori eramatea edo eskaintzea, ez? Hortik aurrea, hori, banaketa, almazena, eta hortik aurrea, hori,
50 urte darama Urraki Gourmet Gipuzkoan. Gure etxea etorri izan dira, behin behinetan gau jute Bai. gertzea eta ekartzi tu egon digan. Eta Bai. bertan adibidez, orduan zure lana da, ezagutu produktu berrik eta bertan sartu, ezta? Hori da. Vale. Eta bertan, zer daude? Euskal Herriko, estatu mailan edo mundu guztiko ardok eta ardoz gain aparte ere bai? Dakazu produktu asko ere bai, ezta? Azkenean gure lana da bai selekzionatzea, baina bai daramatzagu denbora pila bat, 20 urte baino gehiago, merkatuan eta Euskal Herriko eta kanpoko bai janariak elaboratu dute, adibidez, ateak egiten dituenak, Vale, mikuitak eta hori da, bestiak eta holako. bakaiuak, ogiare bai, izotzkiak, Vale. urdaiazpikoak, Vale. ordian aurrea, bai olioa, adibidez, dakagu taldean, sartuta Arabara Erriosako olioa. Vale. Arroniz varietateak egindakoa, Bai. Ze ona, ze ona. Lantziegoko vale. enpresa batekin. Ona. Adibidez, Arabara Erriosana eta daramagut demora pila horko bodegekin, 25 urte baino gehiago. Ona. Orduan... Zenbat produktu dazkazue Urraki Azkenian, distribuzioan? 2000 bat produktu edo. 2000 produktu, Bai. Adibidez, ardo bodega batek, bataz beste egingo ditu, 5-8 ardo desberdin, vale. bodega bakoitzak, bale? Badaude proiektu txikiagoak, adibidez, horatzen naiz, Binazpreko bodega batekin hasi ginen noen dela 2 urte. Bai. Horrek adibidez egiten ditu 2-3 ardo gehienez. Vale. Orduan, gehien bat proiektua pentsatuta dago zein da hon, ez? Jaki hori egiten duen Atzian, ez? Gehien bat pertsona. Pertsonetan basauta, azkenean informazio hori oso ondo detortzen zaigu, gero gu bezero finalera historio batekin joateko. Claro, Azkenean gure lana ez da bakarrikan saltzea. Bai da, ze gure negozioa berez saltzea da. Baina guk gure satisfazioa gehiago da produktu hori defenditzea, ze pertsona da honatzean, eta bai... Ze pertsona, famili, sekulaketak, bertako lurrak... Eta historio hori saltzen laguntzen digu. Claro. Komertzial bezala lanearra da, kasu 2000 produktu eta 2000 historio eta mingaina hona, auki berko zuzuke bai. Memoria eta mingaina, ez da? Bai. Alaxe da. Hor adibidez, Urrakin produktu izarrak ze izango zen, esan dezu gauza pia dazkazula, baina ez dakit, arduak izan zian oinarriak, guain jakiak eta gehiago, edo... Azkenean oinarria izan zen, txampaina eta urdaiazpikoa. Txampaina eta urdaiazpikoa. Bai. Nasketa ona. Bai. Dakau anedota bat, bere garaian Urrakiko lehenengo belaunaldia, Donostiako jatetxe batean, eserita, zerbileta batean, saldu zituen bere lehenengo 1000 urdaiazpiko. Benetan, Bai, lehenengo belaunaldiko Jose Antonio Arregi aita, guain izango litzake bigarrengo belaunaldia, da ona enpresaren kargu, eta Donostiko taberna oso emblematiko batean, bere bezeroekin eserita, intzidun zerbileta baten aurrengo eskaria. Ona, ondo hasi izan, Ona. Eta gaur egun ere bai, bertako upategiak, txakolindegiak eta aidiaiten apardun ederrak, ez da? Oso ondo, bai. Ezkenean, lehen oitza egin dugu pixka, baina, nola egitenen ardon bat, ez? Bai, sekretua. Sekretua lurretik dator. Zan zu zure emaztia ondo zaitzen baduzu, bere denborak oso ondo markatzen badituzu, ez nahi dut, neguan podakin, gero ze vertiente o ze bide hartu nahi duzun, ez? Ekologikoan, hemen Gipuzkoan adibidez, ezetasuna oso handia dan, ekologikoak ezin dia bermatu, esan nahi dut, badaude, upategiak saiatzen dira, baina igual usta osoa galtzen dutena. Apardunei buruz adibidez, azkenean apardun baten basea ardo txuria da, izango litzake. Behin hori, fermentatu eta ardo txuri hori egindarakoan, lebadura eta azukre proportzio txiki baten sartuta, bigarrengo fermentazioa baten egingo litzake boteian. Eta horri lortzen dugu ardo apardun bat. Barruan noletegun fermentazioa boteian, ez da? Barruan ja bigarrengoa, ez da? Hori da. Eta aparrak eta txinpartak barruan gelditzen dira, ez da? Hori da. Iten dana da, esaten dana de huellea.
de huella, bai, izostuin behar da punta, ez Hori da? da, ama osoa juten da botella muturrera, Bai, eta kongelatuta egiten dana da, garagardo txapa izango da ditzezela, atera, Bai. mami hori, eta rellenatzen da, hilditzen dana, berriro ardo berdinekin, azukre edo levadura, legami hori, bigarrengo fermentazioa egiteko. Bere riman edo lekuan, apalean. egia esan, bai, lan asko daka, baina guain gaur egunen inprobatu ditut eta etxe desente egiten nahi dira, takteo eta goxuagoak eta Bai. fundamentuakin egia esan. Askotan nahi deu kanpoa jun, ez da, ardo berezita ehar batzun bila, eta hemen da azkaure bai, ez da? Azkenean gero eta gehiago dira, egiten nahi diana, zabaldu iten da mundu hori. Bakoitza bere erara, bakoitza bere maztia nola zaindu, lehen horitzen duguna. Orduan, eskaintza gero eta zabalagoa da. Ona. Bueno, eta urdai azpikoan bila nola jute zeatea adibidez urraketikan? Vale, urdaiazpikoa normalian hemen ezetasuna eta degun klimagatikan Bai, hemen zin da... leku honena da bere urdaiazpiko bodegan egotea. Vale. Guk normalian juten geha, daramatzagu pare bat enpresekin o pare bat produktorekin, behin bat dagona Kordoban, Vale, Pedrotxeseko eremuan edo eskualdean. bai, Hori den duna da, bakarrikan deitzen duguna raza purua. vale. Bere txerriak normalean egoten dira bere baiatuan edo, Vale, bere bai, larrean. finketan hori edo da. hango, bai. Eta da. bakarrikan egiten dutena da, urdaiazpikoa genealogikoki daude ze txerri dauden arbol genealogiko bat, o zuhaitz genealogiko baten daude Bai. datatuta, eta adibidez txerrikume horren ama eta aita izan behar dute 100% iberikoa. Ados. Hortikan aurrea, iten dana da, kuratu, Bai. eta Kordako sierra hori bere klima berezia du. Klima berezia hori iten du, urdaiazpiko hori ontzea. Ondo, ez da? Ondo ontzea, edo bere Neguan hotza, baina lehorra ere bai hori da. aldi berian, ez da? Kurazio hori egokia izateko. Ona. Gero ere, Gijuelon ere... Vale, badakazu ere bai. Bai, beste enpresa batekin dabiltza, Gijuelon. Gijuelon beste motatako urdaiazpikoa dago. Esango nuke gurutzatu edo kruze deitzen dana, bale? Ez da arrasa purua, baizik eta ja mestitua. Hori da, adibidez hor, arraza izango litzake Durok Jersey. Vale, duroka dia, arroxak dian handi horiek, ez da? Durok arroz horiek datozte, Durok Jersey hori dator Amerikatik. Bai, Vale? vale. Amerikatik etorri izan bere garaian, eta egiten dutena da, urdaiazpiko horrei, grasa pixka gehiago, errendimendu oso gehiago atera. Zango nuke, grasaz puntua, adibidez, Kordobakoak izango litzake, gaza barruan gehiago egongo litzake, infiltratuagoa. Eta beste kanpotik handara. Grasa purua dakana da, estremo batea jonda, basurde bat izango Bai, litzake, beltz-beltza dira, Vale. eta basurdan familia izango litzake. Claro. Ze produktu atatzen zaigu, pixkat, hemen igual jendea ez dago aituta beste raza pura horta edo oso intentzua dira, Claro. bale? Oran, bai, xamurragoak eta koipe gehiokin, baina hauek dira, bai, basatiagoak, ez da? hori da. Vale. Bueno, eta hau guztia, zuk aditua zea enologian, ez da? Bai. Nun ikasi dezu hori? Nundikan, ez dakit ikasketak edo zein izan dian zure oinarriak honeaino iristeko? Vale, bueno, bere garaian ni beti izan naiz pixkat gastronomiarekin lotuta. Vale. Azkenean, nire ama lanaren ibiltzen zen katetxe baten txikia ginean gogoratzen naiz, nola jeste ginen bodega. Vale. Eta hortik pean pixkat kuriosidadea sortu zitaidan, bale? Bere garaian topografia ikasketak egin nituen. Bai, Bai, eta topografoa bezala ibili nintzen lanean 10 urte. Bai. Eta topografia horrek bai erakusten izuna da, terrenoarekiko, nola konportatzen den adibidez masti bat. Bere garaian estudiatzen edo ikasken hain nintzen bitartean, bai beti izan dugu etxean kuriositate hori, ez? Ardoari mungoekiko eta beti juite ginen. Bodegetara, bizitan, edo orduan, hortikan aurrea, ikasketak berez ez daude reglatuta. Esan nahi dut. Vale, Guain eta- bai hasi gea, adibidez, Gipuzkoan mailan, Basque Culinary Centerrekin, edo baina txumier bezala ibiltzeko azkenean ez dago ikasketa finkorik. Ja.
badaude bai ikaspuntuak edo kurtso bereziak edo, baina ez dago grado medio bat esango genuen bezala, Ez, printzipioz ez dago. Adibidez, nik ikaste dut administrazio kudeaketa enologiako enpresa, master bat. Eta gero hortik aurrea bai daudela Londresen, izango genuke bi vertiente bezala, bi diploma mundu mailan daudenak, bale? Bat izango litzake Master Sommelier. Master Sommelier hori iten dana da gehien bat zerbitzuari buruz, establezimendu hostelero baten jatetxean bai aholkatzeko eta hori. Eta gero egongo litzake Master of Wine, bale? Master of Wine hori dago gehien bat destinatuta ardoa industriari buruz. Ardo masterra, ez da? Eso, hori da. Esamin oso gogorra dira, oso garestiak gainera. Eta egiten dutena da adibidez, Master Sommelier esateko, dago esamin bat, non 12 ardo itxuan lasatu behar dituzu. Zuk esan berdezun, gainera kopa beltzean, dijo, ez da normalean. Esan berdeu, ze motatako ardoa dan, eta gainera, badago jendea ikasten duna ze urteko ardoa dan, gainera. Eta puntuatu egiten du. Esaminak oso gogorra dira, eta Espainia mailan daude 150 inguru Master Sommelier. Eta Master of Wine badaude Espainian bakarrikan 5 edo egongo litzake. Azkenen 2010-etik aurrea hasi dira pixkat. Pixka ja garatzen da moitzen. Sakontzen hau guztia. Hori da. Ondo. Bueno, hemen unai itzein da itzen, baina bagoaz aurreaka, Beitu, arrautzake, zuritzen egin naiz. Gero beitu, Olaxe jarriko ditut. Hemen, beitu, ja bai, zuritutak atenian, ingoitutena da erditi moztu, eta lehen esan de gorringoak endungo jotela, baina ni uste tortzi utzeko ditutela. Gorringo ere hain da goxua. Jarriko ditutenakola beraka, suabe, zuritzen jarraitukoet, hemen bexamelakat gehiago, igual ez ne pixka gehiago boteko eta gaur bexamela fine ingo dugu, zergatik ez dugu kroketak inbia. Gainetik jarriko dugu eta gainerretzea sartu behar da. Ingotena da gero bota bexamela gainuntzekoak sobratu zitena gainetik eta gero gaztakin gainerretzea eta hori prejitzen hasiko geha. Hau ingoitugu pixka uretatik pasa, fekula o almido jau kentzeko, baina gero garrantzitsua izatea ondo lehortu. Zatik ez badeu lehortzen, olio eta botatzen deu, eta horra saltaka hastea. Bueno, eta hau dana aurratuta kaunez, jungo geha Amaiana, Amaia estudiora, eta haber zerrekin datorren gaurkoan. Beti ikasten gaude eta behakin. Eguardion Joseba, ezautzen azteia, Amaia naiz, Amaia estudioko barnei izaiatzaile, askoititiken, eta gaur kontan itzeingo deu, ze gauzek lehako txoen joera izatie 2006-en. Etxeko beste tokitan bezala, sukaldeko diseinuen aldaketa asko azkeuta. Zare sozial eta bezenetiken gero eta azkarro dikuste aldaketa hauek. Azkenengo urtetan, inderra galtzen jundiz gauz batzuk, eta gaur ikusiko txau, zein dizen gauz horiek ja 2006-tiken aurra gutxi ikusiko iteunak o hile batez. Lehenengo puntu izango litzekena da, txuripurue o minimalismo hori, muturreko minimalismo hori, ja ez deu ikusiko. Bateze txuri hori. Ez etxin zier, eta gutxixo zukaldetan. Azkenien honeko esotasun danak entzio oso hotza bezala geratzea, eta txurixen nahi ditu momentuen, txuri tostabuko eta jungoa blanko roto esatxon horta, eta gero eta gexo, jaguez beixota bezala jute. Tono, goxuo, beste zentzaixo bat ematiu beixa eukitzie, o txurixo eukitzie. Orduan, pixket tono goxotzen jungoia. Zukalde monokromatikuek fuera baitare, bateze ilun hauek. Ez bali medeu nahi espezifikoki oso estetika industriala eukitzie, ze batzutan diseinatzen nahi ganin, bi aukera azke deu. Etxe txuri bauke deunin eta ez daukenin etxiek ezerre, guk lortu lehik deun nahi deun diseinu, baina badaude etxe batzuk, ja behorrek etxik daukela markatze gara pixket estiluen hundiken jun berdun, eta badima auke deu, dana burnixekin eta hola, eta estilo industrial baten nahi badima deu, oindikene zukalde kompleto peltz bat enkajauko luke, baina 2006-tiken aurrea estilo industrial hori gero eta gutxio ikusiko deu. Eta dandana beixa o dandana tono batene, ez dugu hainbeste ikusiko zen minimalismo hori ja ez dugu ez hainbeste, pixket ikusiko dugu nahaztute.
bai kontraste pixketekin egurrekin, entzimerikin, griferixek, odazkedon gauzek esokin bai. Diseinue oso konkretu ez baldin akabau kromau tipoko biziozoko griferixen akabau hori ja ez deu ikusiko. Azkenin aukera piloa azkedeu, mas kobrizo, dorau itxureko hauek, eta griferixe eta diseinoko punto importantean eretzako, eta ja kromauek ez dira ikusiko. Eta garrantzitsuenetako bat, mueble altuek. Mueble altuek ja ez dira ikusiko. Ez badi muke duzu kal oso txiki bat eta berrezku euki almazenamentuako, berez, beko almazenamentu egoki batekin kajoiekin ez ditugu berre, eta emango isona da ikerarezko harintasunen. Elektrodomestikotan, ja, danak aldeun iskutauenako jau. Kedute mikronaza eta labie, beste danak ez die ikusiko. Eta kanpaiek adibidez, entzimerauk irabilite, o tetxouk irabilitere, intentauko deu aldeun okultona jutie. Eta beste elektrodomestikoanak, panelauta. Gaurko hontan ikisi deu, ze tendentzik ez debe jarraituko 2026. Hemen izango gaurrena berrize, barne diseinuko aholkuekin. Eskerrik asko eta aurren arte! Aupa, Maia, eskerrik asko, eta zu beti azkenengo nobedadiekin zatoz. Eskerrik asko eta ber, guaire, betikua, etxia aldatu inber, amaian ajuteko. Bueno, besarka da handi bat, eta bakizue, aldatu nahi duguna, behan ahun da, seguru txukun lago izuela zukaldia. Gurian jarraitzeko baitu hemen bexamela dakat, bakizu bexamela geldikan usten deunean, loitu iteala pixkat. Baina, bueno, ni uste nahiko puntxuan dakalega. Bestela ez ni hemen, beti ondon, tanto pare bota, eta esan dizuen, ni gaur bexamela nahiko fina nahi botat, ziatik nola molde barrun gelditukoan, guendik eta fino, guendik eta goxuo. Bueno, hau dakau, bere puntxuan. Hemene, martxan daka bolitxua, patata prejitzeko. Goet pixka jetxi, bestela errengo zaigu. Eta, inbiar diazu nahi, hemen jarriko izut, uretan jarri deunak, guain, hemen pasatu, kendu almidoia, kendu soberan dakan ura, eta hola, zuzenin sartzen bade bolillota, txinpartak hasiko hau eruan moguan, orduan. Hemen, papela jarri deu, lehortu ondo, hemen jarri, eta gero mendik gaila zuzenian botako dugu, bale? Oso ondo. Venga, hoi zure kontu, eta nik hemen inberdetena da. Arrautza bukatu mosten, gainetik bexamela bota, eta geho gutxi balitz, gaztare bai. Bueno, hemen txe. Bueno, eta, bakit urtero tendentzi berria tostela, amaiak esan du bezala zukaldeko gauzekin, arduan munduan baldator tendentzi berrien bate oso-oseola berezila. Bai, urtetan zehar bai entzun izan dugu alkoholik gabeko ardoak, adibidez. Aziko geha ikusten ja? Bai. Bueno, ja ikusten ezigea, baina jo... Latan datozten ardoak bai. Vale. Eta azkenekoak, bai abioietan igual norbaitek ikusi ditu edo, baina badatozte kopa bat, hermetikoko zeiatuta gainetik, non ardoa ja prest da hola. Zu bakarrikan inberdezuna da, kopa hori oskailuan sartu, edo ostu, izango ditzaket alumiozko tapatxo bat kendu, eta edatea. Gero eta tendentzia haue gehien bat datozte Kalifornia Amerikatikan eta Australiatikan. Diala bi zona edo bi lurralde bai produzioki litro asko egiten dituenak. Ekoizliak diala eta mundu mailan potentiak ez da. Gero ditzengiko genuke, ez forma. Azkenean hemen ohituta gaude, bai upaltegi txikiak diena, baina handi da industriak litrok eta litrok egiten dituena. Erraldoiak, ez da? Bai. Karo, hain lur zai haundila dazka, ez da? Hori da, eta klimare bai. Eta klima. Australia bezalako kontinente bat, ditu klima pila bat desberdinak hori da. Eta, Australia gaina behaiek ez dia inbeste, baino lurra haundila daka, ez da? Hori da. Egiten dutena da, zelaiak eta zelaiak, maztiak, jaso egiten dute makinariarekin, eta bai kamioia hunditan, juten da, dia azkenean industria bodegeroak, ez? Hortikan aurrera bai daude mundu mailan grupuak, ez? Non ardo hori saldu egiten dutela munduan zehar. Munduan zehar. Claro, baina, gero hemen gero eta gehiago goaze bai, hori mundu mailan, ekonomikoki, gauzak egiteko beharra da, baina gero hemen goaze bai, upategi txikietara, ez da? Gauzak ardo berezia, gaur egune, zek ardo egiten diana, urteko arduare, bai, gero eta lehen ematezun urteko ardua, urteko ardua, eta guain urteko ardo batzuk egiten diak kristonak, ez da? Azkenean munduan edozein tokitan aldain ardon bat. Zein da basea? Bai maztia ondo zaintzea,
Eta mazti hori zaindutakoan, bai elaborazioa oso txikia edo oso detailista izatea, Bai, mimatua, no? Bai, hori da. Azkenean, bodega horiek zer lortzen dute, ateatzea ardo mediakiko oso ardo onak, ez? Eta jendeak azkenean ardo horiek nahi ditu. Sortzi bat, baino beti sortzia eta ona, baino 10.000 juteko... Hori da. Baude upategi txiki batzuk adibidez, esango nitzuke 200 botella egiten dituena. 200 botella. Hori da, eta gero merkatu horatzeko garaian, adibidez, jendea bere bila bil, ez dago merkatuan, orduan bai sortzen da necesidade bat, ez? Maztizain edo enologo horrek prestigioa du, ez? Merkatuan. Ondo. Bueno, eta bakit eskutzik etxela, etorri gainean botella batekin, etorri zea esku artean, ez da? Zekarri dezu hor. Bakarri dizut... Hori botella bat normala baina ondillo da, ez da? Bai, karri dizut Magnum botella bat. Magnuna. Zer izango litzake Magnuman? Bi botella dia hori bezala, ez da? Hori da, litro terdi. Litro terdi. Izango litzake Magnum formatuan eta kuriosidade bat komentatuko dizuet, bale? Ardo botella honek litro terdi du. Vale? Bai. Litro terdi honek oxigenoa, esan nengo nuke, ardoa eta kortxoaren distantzia, berdina izango litzake botella txiki baten. Zer lortzen dugu honekin? Oxigeno berdina... Ardo doblian, oxigeno kantitate berdina, ez da? Hori da. Orduan, zein izango litzake, ardo botella txiki baten, oxigeno berdina. Zer lortzen dugu? Kantitatea nola doblea den, ardo honek suposatzen da Magnum formatuan konservazio eta eboluzio hobea duela. Azkenean, reserva bat, 2008koa, itzaitena egeaia 20 urte inguruko ardo bat. Eta, bueno, gaurko baskariakin, gaurko arrautz berezi hauekin, zer ardokin lagunduko zenduke? Bexamela nola dugunez, adibidez, eta arrautza azkenean da produktu bat edozein edarirekin oso ondo doana. Nola patatak ditugun eta bexamela, txampain batekin, edo apardun batekin. Gipuzkoan ere azidia egiten, apardun paregabeak, ondarri zuri eta beltzerekin, eta bai bere metodo xampanoazekin, atatzen dira apardunak, kalitate gero eta gero onakoek. Ze ona, unai. Bueno, hemen itxoingo deuna da, saioa bukatu zaigu, gaur egun badator, inberritu patatatxo haue prejitu, eta itxoin behar deu gainerretzia hori. Hasi da tantzan, baina kolore pixkan hartu behar du horrek, Orduan, seituan gatoz. Haui gatza pixa bota, ardue akaso gero irikiko deu, baina hoi ondo gainerretzen utziko deu, eta guantxe gatoz platera aratzea. Bueno, lagunak, hemen, azkenengo patatak inda, kanpora, nola ez gaza pixkat, sosito ez gaibili behar, vale? Eta banoa labea, beti bitrapukin, oso kontuz, Jode, zeitzura dakan, Earra inberdiu gaurko hane bai. Earra baskat ja. Bueno, hemen txe, behitu gaurko arrautzak. Bexamelakin dana trampa ege. Hori trampa hona. Bueno, hemen garriko deuna da. Patatatxua gola. Albon. Ai, ama. Berde pixkat, falta borre, berde pixkat. Bueno, listo, berde pixkatekin. Bukuatu deu gure gaurko platera. Oantxe mengelituko naiz, unaiekin. Ardua iriki berko dugu, ez da hori jateko, ez da? Noski baiet. Noski baiet. Bueno, eskerrik asko horretatik. Hau paurraki. Eta gora, gure zomelirrak. Aio.